70eko hamarkadan emakumezkoen futboleko lehen taldeak sortu ziren Bizkaian, baina gehienak desagertu ziren, mantentzeko zailtasunak zituztelako. 2002an sortu zen Leioa FT taldearekin bat egin ondoren. Klub hori 2000garren urtean sortu zen, eta Espainiako emakumezkoen ligako maila goreneko Superligan ari zen. 2002garren urtea zen eta Athletic Clubek Javier Uria presidente ohiaren eskutik akordioa lortu zuen Leioa EFT Athletic Clubeko emakumezkoen taldean bilakatzeko. Beraz, 2002 eta 2003garren denboraldian, Athletic Club femeninoak zuzenean debutatu zuen Espainiako Superligan, Iñigo Juaristi aulkian zela. Eta bere debutaren urte berean Superliga irabazi zuen. Aipatzekoa da Superligako azken partidan Lehoiek tituloa jokoan zutela, San Mamesen jokatzeko aukera izan zutela zale zuri-gorriz inguratuta, taldeari azken unera arte laguntzeko. Horren ostean, Superligako tituloa kamioi ibilaldi batekin ospatu zen Bilbo osoan zehar. Klubak ligan duen palmares handia gorabehera, oraindik ez du Erreginaren Kopako titulurik eskuratu. 2012ko eta 2014ko edizioetan lortu zuen finala, baina biak galdu zituen. 2015 eta 2016garren denboraldian Athleticek 9 urte geroago irabazi zuen bosgarren liga. Ordutik klubak ez du titulu gehiago eskuratu, baina beti sailkatu du taulako gune nagusian. Superliga ezarri zenetik, edizio guztiak jokatu dituen talde bakarra da, Levante Unión Deportiva taldearekin batera, kategoriaz inoiz jaitsi gabe. Kaixo, nire izena Jone da eta hemen dugu Itxaso, lehenengo taldearen jokalaria eta galdera batzuei erantzungo digu. Txikitan zer erreferente zenuen jokatzen hasteko? Ba, bueno, ni txikia nintzenen egia da erreferente emakumezko gutxi zeudela momentu hortan, orain zure kasuan gehiago dituzue. Baina nire kasuan gutxi zeuden, eta egia da askotan ba, bueno, mutiletan fijatzen nintzala, egia da alde hortatikan, ba, bueno, gehiago tiratzen nuen mutiletan, erreferente femenino gutxi zeudelako eta momentu hortan ez zegoelako aukera askorik. Beraz, gehien bat nire kasuan mutiletan fijatuta, nire posizio berdinean jokatzen zuten jokalarietan fijatzen nintzen, eta saiatzen nintzen, ba, jokalari horietaz, ba, gustatzen zitzaizkidan gauzak edo gauzetan fijatzea. Uste duzu aldaketak egon direla zu hasi zinetik orain arte? Bai, beitu, nik igual arlo ekonomikoan argi dago gauzak asko hobetu diala, eta uste dut askoz gehiago hobetu ahal direla, eta pixkanaka hobetzen joango direla espero dut. Baina igual aldaketa gehiago ikusi dudan aspektuan izan da profesionaltasun arlo hortan, non oain ba, klubetan edo geroz eta errekurtso gehiago ditugu. Ni hasi nintzanen adibidez, ba, bueno, alde batetikan arratsaldez entrenatzen genuen, oain adibidez goizez entrenatzen dugu, gimnasio instalazio aldetik askoz hobetu dugu, lehen dana artifizialen jokatzen zan, oain naturalen jokatzen da. Instalazioetan, fisio, zerbitzu mediko, bai teknikotan, bai askoz prestatuago dago, askoz errekurtso gehiago ditugu, eta alde hortatikan nik uste aldaketa gehien ikusten dudan aspektuan, profesionaltasun hortan, ba, bueno, arlo instalaziotan eta arlo hortan ikusten dut. Gizarteak baloratzen zaituztela uste duzu? Beitu, lehen orokorrean emakumezkoon kirola geroz eta gutxiago ikusten zanez, ba, bueno, geroz, osea, balorat, osea, askoz gutxiago baloratzen zala uste dut. Egia da orain orokorren emakumezkoon kirola eta gure kasuan emakumezkoon futbola geroz eta jende gehiago ikusten du, eta horrek esan nahi du gizarteari gustau egiten zaiola. Egia da oraindikan pausu asko eta asko falta dela, ba, bueno, hobekuntza hori askoz handiagoa izateko, baina pixkanaka jendeari nik uste gustatzen zaiola emakumezkoen futbola, gero eta jende gehiago ikusten dugu zelaian, gu ikusten, eta orduan hori esan nahi du gizarteari behintzat gustatzen zaiola emakumezkoen partiduak ikustera. Uste al duzu aldea dagoela gizonezkoen eta edo emakumezkoen taldeen artean entrenatzeko orduan? Ba, nire ustez, Esan dudana, generoa ez da kontuan hartu beharrekoa, argi dago, ba, gizon eta emakumezkoen artean, ba, fisiologikoki batez ere, ba, desberdintasunak daudela, baina hori kenduta, ba, beste aspektu guztietan, ba, nire ustez ez daude desberdintasun nabarmenik, ez dakit, ba, alde taktiko edo teknikoan, ba, ez dago desberdintasun handirik, batez ere hori dago, fisiologikoki, azken batean normalean, ba, ez dakit, mutilek indartsuagoak izaten dira, baina hori da fisiologikoki horrela garela, baina azken batean nire ustez, ez dago, osea, nik adibidez entrenamendu bat prestatzerako orduan ez dut pentsatzen, hau gizonezkoentzat, hau emakumezkoentzat, ez. Nire ustez, genero guztiek, ba, kapazak izan ahal dira, ba, entrenamendu desberdinak, egiteko. Eta, ba, kontuan hartu behar diren gauzak, ba, entrenatzerako orduan, bada haien esperientzia maila, haien adina, nolako maila duten, hori da kontuan hartu behar diren aspektuak gero entrenamendu bat planifikatzerako orduan. Baina, aspektu garrantzitsuenetarikoa, ba, haien prozesuan zein momentutan dagoen da hori kontuan hartu beharrekoa, baina ez, mutilak edo neskak diren. Zer uste duzu Athleticen filosofiari buruz? Ba, nire ustez, ba, hori, esan dudana lehen, ba, oso harro sentitzeko aspektu bat da. Hemen daukagun filosofia, hemen bakarrik Euskal Herriko, pertsonak edo Euskal Herrian garatu egin diren, jokalaria jolasten dutela, eta, ba, beste klubei, begiratzen badiegu, ba, ez dago horrela lan egiten duen klubik. Orduan, ba, nire ustez bereziak eta desberdinak egiten gaituen, filosofia bat da, eta nire ustez, ba, oso garrantzitsua da, ba, filosofia hori, ba, mantentzea. Nire ustez, oso txarto iruditzen zait bakarrik, talde, bueno, potenteekin San Mamesen jokatzea, eta nire ustez partidu guztiak jokatu behar dute San Mamesen. Bai. Bisibilitate gehiago egiteko. Eukitzeko. Bai. Bai, nire ustez, berdina pentsatzen dut azkenean, partidu guztiak San Mamesen jokatzen badira, ba, jende gehiago joango da ikustera. Azkenean Bilbo da mundu guztia joan ahal da, baina Lezamara zailagoa da joatea. Eta, ba, Lezaman joaten zarenean beste partidu bat ikustera nabaritzen da ez dagoela hainbeste jende. Pues cuando suelen jugar en San Mamés, y alguna vez he ido también a Lezama a verlas. Las sigo desde hace mucho tiempo porque mis padres siempre han visto a las chicas y pues les gusta que vea también a las chicas. Amaitzeko espero dugu emakumezko futbola gero eta gehiago hobetzea denen laguntzarekin batera lortu ahal dezakegulako. Horrexegatik gonbidatzen zaituztegu emakumezko futbola jarraitzera, oso polita delako. Gainera, futbola guztiona da eta baloratzen hasi behar dugu.